Kaixo irakasle, non daude ikasleen tareak? Jakina hemen Classroomen daude. Ireki gela, ikasgelako lana, eta tarea guztiak hemen daude. Adibidez, hemen daude ikasle guztien dokumentuak. Baina hau, eskaparate besterik ez da. Dokumentu guztiak Driven gordetzen dira. Non dago Driveko karpeta hori? Zoaz, horri nagusira, hau da gela, eta hemen dago sarbidea Driveko karpetara. Sakatu? Irekitzen da irakaslearen Drivea, eta tarea bakoitzak dauka bere karpeta. Irekitzen badugu karpeta bat, hemen daude ikasleen tarea guztiak. Begira, jabearen izenean, ikaslearen izena agertzen bada, horrek esan nahi du, tarea egin duela, eta irakasleak bueltatu diola. Hemen adibidez, ni agertzen da. Zer esan nahi du honek? Honek esan nahi du, ikasleak egin duela tarea, bidali duela, baina oraindik, ez dakit, zuzendu gabe edo zuzenduta dagoen, baina oraindik irakasleak ez diola bueltatu. Nola zuzendu tarea hau? Driven gaudenez, edo zuzen ireki hemendik tarea, edo Classroometik ireki tarea, eta hemen dago ikaslearen tarea. Zuzendu. Zuzentzeko bi modu daude. Iradokizunak piztuta baldin badago, zuk gainean idazten duzu modurik zuzena, eta berak ikasleak onartu behar du. Edo zuzen, gainean zuzentzen duzu. Behin zuzenduta, jarri nota, eta itzuli lana. Gogoratu, lehen, Driveko karpetan, irakaslea zen jabea. Itzuli ondoren, berriro, karpeta irekitzen badugu, orain jabea ez da irakaslea, ez naiz ni, baizik eta ikaslea. Beraz, da modurik errezena eta antolatuena, tarea guztiak izateko leku berean, non Driven eta nork sortzen du karpeta hori, lasai, Classroomek sortuko du. Eskerrik asko, agur!